Arditurriko meategiak inguratzen dituzten baserrietako adinekoek diotenez, gau batzuetan basoak beste usain bat du. Harri bero eta metal zaharraren lurrina. Horiexek dira intxixuak ateratzen diren gauak. Asko dira izaki hauei buruz kontatu diren historiak. Gutxi dira egiazkoak. Mendiei galetako kobazuren iluntasunean bizi dira maisu urregile hauek. Haiek izan ziren belaunaldiz belaunaldi meategiari forma eman ziotenak. Baina ez daude bakarrik mendian. Basandreak basoko sorgin basatiak dira. Ieskorrak, libreak, jaberik gabekoak. Baso eta mendien betiereko zaindariak. Sorginak, areitsuak eta jakinduriaz beteak. Edabeta sekretu artean bizi dira herrian. Gizakien eta izakien arteko zubiak eraikitzen dituztenak. Urtean behin, herrira jesten dira, bi munduek dantza amaigabe batean aintzinako jakinduria partekatu dezaten. Gainerako denboran, isiltasuna.